hondakin arrazki bat dago egu. Txondo. Avisar, ba, denok espero degun bezala, ez? Taldea pozik, ilusio handiarekin, egoera berezia hau gogoz bizitzeko ba, asmoarekin. Bihar da bide polit baten bukaera, ez da? Eta nik uste bide guzti horretan asko disfrutatu degula. Disfrutatu esan nahi, baino lanaren poderioz, esfortzuaren poderioz, hor bueno, ordu asko daude, inbertituta, eta biharkoa izango da bukaera. Guzti hori kudeatzea, bueno, ba, ezin da ezer aurreratu, norberak egin beharko du eta aldan neurrin ba, bakoitzak berean zentratu eta aldan onena eman. Vamos, buenos días.